Ongi etorri gure zirkura. Gure zirkua, gure zirkua, gure zirkua, emila. Kaixo, Nora Alartza naiz eta zirkoko akrobata naiz. Oanitet uztaia jula jopak eta peinatekin behakin beste numero haukat. Iñaki Galartza naiz eta zirkuko ekilibrista naiz. Nik guain zirko nitetena da rola bola, dala rulo bat eta tabla. Aitatxokin izan da gehiena, behakin lehenengo hasi eta gauza berri probatu eta hola. Saiatu, ateatzean arte. Más o menos hasten 3-4 alditan etortzega entrenatzea. Ondo entrenatu behar dugu orduan pixka gogor. Hasi nintzen zirkon 4 urtekin, musikokin bukaeran. Ni berandu hasi nintzen, ez zitzaiten asko gustatzen. Baina gero ja azkenen, gerozta denbora gehiago pasa, azkenen asko gustatu zait. Zoratzen egoten naiz, beraiek gertu dauzkatelako. Nik guztua jarraituko nuna hunditan zirkon, ze azkenen hemen jaio naiz eta guztua naho. Ni bainaetela jarraitu zirkon, bai oso guztua naholako. Baina beste lan bat eukitza lesionatzen manaiz noiz baito. Gauza berrik eta saiatuko gehala sartzen, honik ezin dugu esan zer. Nik dut oso polita izango ala. Gu saiatzea beti koska bat gora iten, duak bi koskare gora induitu da.